On to den, txomin agirreko mezkertak, egin dako lan bat. Txominek lan edarrak egin ditu, txistu dara imontzertu ahondietarako. Horietako bi izango dira ondoren entzungo ditugunak. Eta iritsi da, hiru hemenduei, gure eskerrona adierazten duten dominak ezartzeko momentuak. Aurrenik datozela gora, hiru hemenduak eta elkarteko zuzendaritza batzordekoak. Oholtzara, mesedez. Baserrik ez omen dago, Bizkaia dugun gixako, gizon sutsua zera zuxabin, beti gogoz denerako. Tesi doktoral bat Inglaterran, egin zenuen galako, gure musika edatu duzu, gure mugetatik kanpo, bide berriak urratzearen bihotzez eskerrik asko. Bide berriak urratzearen bihotzez eskerrik asko. Aspaldidanik eduki dezu moldaketetako sena, besteen maisu honi izateko ere izan dezu.
bihotzez zuri eskertu, nahiko genizuke dena. Maiz isilpeko lanak baitauka, oi hartzunik handiena.